Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, asteazkena da dagoeneko badakizue, egunero efemerideak aipatu zematen diegula Sire irratsaioari, urte betetzeak, heriotzak, nazioarteko egunak. Eta gaurko egutegiak harrituta utzi baitu. Atzo menopausiaren mundu eguna zen. Bihar bularreko minbiziaren aurkako mundu eguna izango da. Baina gaur pertsonen eguna da, pertsona. Besterik gabe. Kanadan ospatzen dute eguna urtero eta tontakeria bat irudien arren jatorri interesgarria du zeharo. Emakumea gizakia da, ez un makina baino gehiago da. Emakumea gizakia da, gauza bakarra buruen badaukatu. Pamitukari bat atezake, gauza bakarra buruen gaukatu. Pamitukari bat atezake. Ikasketak, zuzendu lezake multinazional bat. Egun irakasleak da, berak irakasten ditu etorkizuna. Egun erizaina da, berak zainduko digu geure bizi. 1867ko Ipar Amerikako legeak BNA izenez ezagunak, Kanadako probintzien eta Kanadako gobernu federalaren botere eta erantzukizunak zehaztu zituen. Legean, pertsona hitza agertzen zen eta asko kargudiatu zuten hitz horrek soilik gizonei egiten ziela referentzia. Eta beraz, haiek bakarrik izenda zitezkela Kanadako senatuko kide. Eta horrela, emakumeak ezin zirela sartu estatuko politikan edo gaietan. 1927an, Emily Murphy, Louise McKinney, Neil McClone, Henrietta Muir Edward eta Irene Parlby, Albertako 5 aktivistak, gerora 5 ospetsuak bezala ezagutuko zirenak, Kanadako auzitegi gorenari desafio egin zioten galdera honekin. BNAko pertsonak hitzak emakumeak barne hartzen alditu. Auzi hori 5 astez eztabaidatu zuten. Person hitzak emakumeak ez zituela barne hartzen ondorioztatu zuten arte. 5 emakume horiek orduan Ingalaterrako kontseilu pribatuko batzorde judizialera jo zuten, apelazio judizialaren mailarik gorenera. Eta 1929ko urriaren 18an, gaurko egunez, Britainia Handiko Lord Kanzillerrak adierazi zuen BNAan pertsona hitzak emakumeak barne hartzen dituela eta beraz emakumeak pertsonak direla. Arbazak. Tota izateko Estopoak bidea Itxaropena gotzen Beldurra gorputzian Sentitzen dotena esatera Eroso sentitzen naiz Sexy ere bai Ergatik ez Eroso sentitzen naiz Ze ondo, pertsona garela. Jatuko zeate. Ja, hori. Polita, eskerrik asko, Kanada, eskerrik asko ospakizunaren gati gainera, gogorarazagatik pertsona garela. Ordainetan, ez dakit, badugu efemeride kanadiarrik? Noski, gaurko egunez, 1919an Pierre Trudeau jaio zen. Kanadako lehen ministroa izandakoa, 60, 80ko hamarkada horietan aurreko mendean. Eta gaur egun bere semea Justin Trudeau da Kanadako lehen ministroa. Gero esango dute politika ez dela zainetan eramaten. Hola. Ikusi beharko behi izena hausoa berriro ere ez da faltako tratu zaharrikakoa aitaztean taberna daude amala joa. Presidenteekin jarraituko dut gaurko egunez jaio zen Félix Houphouët-Boigny, Bolikostako lehendabiziko presidentea. Herrialdea Frantziatik independentea izatea lortu zuenean. Lehendakari hautatu zuten 1960an eta geroztik berriro hautatua izan zen aldi guztietan, beraz, lehendakari zela hiltzen.
kasualitatea. Gaurko egunez jaio baitzen Philibert Tshiranana, Madagaskargo lehendabiziko presidentea. Bera presidente zela uarte zoriontsu izendatu zuten herrialdea. Eta ari horri tiraka, gaurko egunez jaio zen Violeta Chamorro, Nikaraguako presidente izandakoa. Erdialdeko Amerikan kargu horretara iritsitako lehendabiziko emakumea. Kanada, Bolikosta, Madagaskar, Nikaragua, bidaia ederra egin dugu politikarien aitzakian, baina asteazkena da, eta asteazkenetan badakizue musika izan hori da protagonista. A ber, hau zuretzako. Gaurko egunez, 2000 urtean hil zen Julie London abeslari eta aktore estatu batuarra izan zen. Bere ahotse sentsualagatik ezaguna. Abeslari bezala, 1950 hamarkadan iritsi zen gailurrera. Cry Me a River abestiarekin. Eta ordutik abestiaren 100 bertsio egin dira. Aerosmithek egin du, Ella Fitzgeraldek, Ray Charles, Barbra Streisand, Dali Cole, Dina Washington, Rick Astley, Etta James. For being so untrue, well, you can cry me a river, cry me a river. I cried a river over you. You drove me, nearly drove me out of my head, while you never shed a tear. Eta giro horretan gaurko egunez jaio zen Anita O'Day, jazz abeslari estatu batuarra, Suim eta Bobaren artekoa. Emakumezko abeslarien ohiko irudiarekin hautsi zuen eta taldeko gainerako musikarien antzeko mailan kokatu zen. Jazz abeslari batetik, bestera, gaurko egunez jaio zen Esperanza Spalding Oregonen. 2011an artista berri onenaren saria irabazi zuen. Horrela, sari hori lortu zuen lehenengo jazz abeslarian bihurtu zen. Eta Justin Bieberri sariak kendu zion, You love before me. I see you're scared, unconvinced by what I've tried to say. That I am yours and that nothing will take me away. You already know, but I'll sing it again. I love you, baby, nothing will take me away. I know that you know, but I'll sing it again. Eta ez da Justin Bieber, baina bada baita ere gaztea eta baita ere talentuduna. Gaur, Julen Alonsok sugarretik proiektu aurkeztuko digu. Durangoko azokan egongo da eskuragarri sugarretik, beste hainbat sormen lan berriekin batera. Azken asteetan nabaria da mugimendua dagoela kultur munduan eta gauzatxoak badatozela. Ui, gauzatxoak datoz. Ja sali hori modaz pasada ez da, uste dut. Bueno, probitu. Bueno, guk gurera. Indigo proiektua ezagutuko dugu, gure laborategiko elkarrizketa akustikoetara etorriko da eta. Eta gainera, doinuetatik haratago tartean, gaurkoan Amagoia Gurrutxaga izango dugu bere kantu kutxunak gomendatzen. Gu pres gara entzule urriak 17 ditu gaur eta asteazkena da ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok dagoeneko nahikoa ibilbide dantzari egin eta gure koreografia birrasmatu beharko lukeen gizona. Gartxotun Sainleton, egunon! Egunon, ekipo! Zuekin Jaun Andreok, The Woman on Black and White. Goiuri ez deizar, handi, egunon! Egunon, hello, good morning! Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 646 garrena du, goizak 10 eta 18 minutu oraintxe, eta urriak ere 18. Gu 18 izateko 15 faltan gara, beraz nahi baduzu gurekin bategin, urrengo 2 orduetan, hemen izango gara zuekin bigarren kafean, ongietorri, naiz irratian zarete.
Esan dezue gauzatxoak datoz dian modaz pasata dagoela, eta ni iraganera joan naiz, Meatloafen kantutzarra jartzera. Badakizu ez zer dago nire pixkat modaz pasata, ez dakizuek gogoratuko duzen, baina garai batean, norbait xelebrea zela edo pixkatola berexia zela esateko, person ibiltzen zen. Ja. Person Ja, bada. pertson bat. Eta ikaragarri 90ko hamarkadakoa sonatzen du gaur egun. Ba gaur bere eguna da, Bere eguna da. Bai. eguna da. Beraz gaur, hitz, modaz pasatako hitzen eguna ere ospa genezak, pertson dei. Okurritzen zaizkite batzuk, hola, Ota. Ez, mai hontan 3, ja. Pertsonak, uste nun modaz pasatako hitzak. Ez. Pertsonak esaten dut. Bai. Baina ikaragarri galdu da. Bai, nik uste, xelebre xamarrak garenok askotan entzun dugula, bai, pertson, ez? Bai. Baina aspaldi ez dit inorrek pertson deitu. Horregatik diot uste dut modaz pasata dagoela, edo akaso pertsona pertson izatetik pertsona izatera pasa naiz. Ja naiz, xelebrea. Ojo. Eta zuek entzule, zuen burua xelebretzatu zue, pertsonak zarete, inoiz pertson deitu dizuen horbaitek. Ze gaur zuen eguna litzateke. Gorkak dio, nire maite dut adazken aldin etorriko dien kanta berrik, esan ezin eta bar, Ander Zubilegaren proiektua eta Durangoko azoka. Ze polita sortzaileak. Ba, bai, nire ematen ditalako poxa, ez dakit, sorkuntzako emango dituela bapatean din bidan gauzatxoak, eta, poxa ematen du, baina urte guztian ziar ere Euskal Sorkuntzak eman dizkigu gauz asko, eta horri ere erreparatu behar. Egia da, musika sortzaile bezala, pentsatzut idazle bezala ere gertatuko dela, nire behintzat musikatik beti pasa zaitez, edo Durango edo udaberria. Disko bat kaleratzerako orduan, badirudi urteak bi garai planteatzen dituela. Bai. Udaberria edo udazkena normalean. Durango bada itzordu potolo bat, gure herrian, beraz. Bai. Eta beste itzorduan ikuste hori izaten dela, ez udaberri giro hortan. Udaratik pixkat urrunduta, martxoa pirila inguruan edo. Bai, egia da Durangoko azokak, ez dakit sortzailearen aldetik, sortzaileak erantzuten dio, akaso jendeak garai horretan dituelako belarriak eta begiak inoiz baino irekiago, ez? Uste Durangoko afera badela hausnartu eta analisi sakon bat egiteko zera bat, modu positiboan, baina zuk esan bezala hausnartu behar da ere, urte osoan dabiela hemen sortzen duena buruari buelta ematen, eta ez dakit inbertitu beharko litzakela ere konsumitzeko joera hori, ez? Baina, hori edukitzea de altxortxiki bada, ez da? Aste horietako jardun eta jendearen ilusio hori, nik behintzat gozatzen dut. She packed her bags and turned right away. And she kept on telling me, she kept on telling me, she kept... Gero izango dugu Durangori buruz aritzeko aukera, beraz entzule eta txatean zabiltzaten oie guztiak, egunon, nahi baduzue gurekin Julen Alonsorekin ariko gara, eta Julen Alonsorekin aritu ostean murgilduko gara, dagoeneko Durangoko azokak jakinarazi dizkigu, ahotsenean ariko diren taldeak zein diren, kartela ezagutu dugu, fantasiaz jantzitako kartela, zer aztertua dagoeneko badago eta giro horretan ibiliko gara, baina zertan hasi aurretik, maite duten tarteari heldu behar diogu, hori baita gure patua, eguneroko eginkizun zentral eta lehenengoa. Gartxot, zein da zure maite duta? Ba, nik argi daukat, aste honetan nire maite duta da Berlin. Maite dut Berlin iria. Zergatik, askotan egondakoa naiz, esango nuke 10 bat aldiz, baina azken astean familia osoarekin joan naiz, zazpi joan gara, zazpiok bat, esango nuke, aita ama arreba bere bikotea eta 2 hilobekin, eta egia esan iria esperimentatu eta gozatzeko beste modu bat aurkitu dut, baina aurkitu dut betiko Berlin ere bai, eta egia esan zeharo erromantizatu gabe, baina zeharo maiteminduta nauka hiri horrek, zen denetatik duela iruditzen zait, historia nahi duenarentzako, eraikin izugarri interesgarriak, museo
izugarri interesgarriak ere, eta batez ere kalea maite dut. Nola diseinatuta dauden kaleak, ze zabalak diren, nola bizikletak eta kotxeak alako sinergia batean elkar bizitza hori lantzen duten, jendeak ere nola ez dion elkarri begiratzen, bakoitza nola di joan bere individualidade eder horretan, eta egia esan, enaiz oso irizalea eta alako urbe handiek normalean nahiko gogaituta uzten haute, baina Berlinek badu zerbait beste inun aurkitu ez dudana, eta aspaldi joan gaben egon, eta inoiz izan dudan konpainia onenarekin joan naizen honetan, are maitemenduta horri naiz, hiri horretaz beraz, aste honetako nire maitedutak Berlin izan bar zuen, bai edo bai. Eta estra bandai baduzu, leno off-record goiuriri gomendatu diodan Got Me Started Troye Sivanen abestia ere bai, azken astean buklean entzun dudan jita ere maite dut, baina Berlin askoz gehiago. Aipatu dizuegu Durangoren inguruan ariko ginela, Gorka Santestebanek ere esan digu, makina deitzen diotela berari, ez person. Person beharren makina. Baina, hola, tono pixkate... Lo primero de todo, ¿qué tal eta lo makina? Bai edo, makina. Hola, makina H bat bukaeran duelarik. Ni asko ibiltzen naiz ez estuan, eta han asko esatute maina. Hau da, K hori existitu. Oideko maina. K hori oso isila bezala, asko erabiltzen dut. Eta Gorkak esan ere esan digu, pozik da bilela, badatorrelako esan ezinen lan berria, badatorrelako Ander Zubillegaren lan berria, eta tira, hau da entzuten ari garena, Elur Ander Zubillegaren lehenengo diskoaren, bere bakarkako ibilbidearen lehenengo disko horren aurrerapen kantua, baina esan behar dugu, esan ezin proiektuan ere gitarra grabatu dituela, bihar izango dugu izan esan ezinen aurrerapen kantua entzuteko aukera, eta gauzatxo gehiago badauzkala Anderrek eskuartean Durangorako, baina hauxe, bere bakarkako ibilbide horretako lehenengo lana, badakit azken egunetan, oraintxe hariko direla bateriak grabatzen bere diskorren kantuetarako, eta hori ere Durangon izango dela, beraz, nire maite duta, beste maite duten bat izango dut, baina maite duta bada, laguna dudan Anderrek bere bakarkako proiektua denbora luzez hor eskuartean era ibili ostean, eta itatasuna eta musika eskola bat kudeatzea eta beste taldeetan jotzea, eta hori guztia kudeatu ahal izan duela, eta ari dela bakarkago lan hori gauzatzen. Bi Ander. Zein da zure maite dutago, Juri? Begira, behin, bigarren kafearen lehenengo egunean, esango nuke, bigarren kafeak denboraldi bat egin zuen, eta ni bigarren denboraldian batu nintzen proiektura, bigarren denboraldiko lehenengo egunean esango nuke, joan ginen gure kolaboratzaile den Maria Romero Laspiurren dendara. Posidonia estudio izena du, eta Gorro Sauzan dago Donostian. Eta dendara joan ginen, ez dut gogoan Mariari bisita bat egitera, edo agian norbaitek, inogok agian zuk zerbait behartzen nuen denda hartatik, zerbait bazen. Tarteka erosi dut Posidonian, eta zerbaiten bila, horrelako zerbait. Eta orduan, ni ere joan nintzen, eta horrela Maria ezagutu, eta gero, elkarrekin kolaboratu behar genuen, eta erosi nuen, marrazkitxo bat, Mariaren dendan. Maria Maestrek egindako marrazkitxo bat, emakume baten bular batena. Erosi nuen, duela ja 3 urte pasatxo, eta ordutik etxean eduki dut. Eta duela hilabete batzuk, bigarren kafea egin genuenean Bilbotik, Frantziako turraren Grand Depart horren aitzakipean, joan ginen, galeria batera, arte galeria batera, hitz egin bar genuelako, bertako artista batekin, liburu bat idatzi zuelako txirrindulari baten inguruan, eta orduan joan ginen galeriara, eta ikusi nuen beste marrazki bat,
kasu honetan etzen bular bat, ipurdi batzen, eta esanen, bau ere, erosi egingo dut, eta hasiko dut nire proiektutxe bat etxean, eta osatuko dut, leku desberdinetan erosiko ditut laminak, gorputz zatien laminak, eta naiz eta marrazkigile desberdinenak izan, eta osatuko dut emakume bat. Eta orduan, banuen etxean, paretean itxetxita, bularra eta ipurdia. Bularra zuri biltzean, ipurdia horia zen, baina polita geratzen zen. Eta lagun, inguruko batzuek bazekiten nik osatu nahi nuela gorputza. Eta aurrekoan lagun batek, email batean, bidalizidan, emaila bidalizidan eta ez zuen lerrobururik ezerrez. Eta iriki, zabaldu nuen emaila eta zen hanka batzuen marrazki bat. Eta pentsatu nuen, ara, eta hau, eta galdetu egin nion, zer da zergatik hanka hauek eta santzidan. Zure neskarentzako, zure pareteko neskarentzako ez du hankarik, eta autopatu dut eta ziur gustatzen zaizula. Eta orduan, negia barrazki hori imprimatu egin dut, eta paretean kokatu dut, eta orduan nire neskak ja dagoeneko dauka bularra, dauka ipurdia, eta dauzka hankak. Beraz, osatzen ari naiz, eta maite dut hasteko divertigarria iruditzen zaidela proiektua. Bi, orain inguruan badudala jendea nerekin oroitzen dena. Hori zaban. Maite dut azte zen bigarren hori detaile polita. Gorputzatalak ikusten dituenean, eta pixkanaka noala diseinatzaile edo marrazkilari edo artista desberdinen altxorrak jasotzen osatzeko anatomia proiektu. Ze guai, orduan, bularrak, ipurdia eta hankak dituzu. Pendiente egoteko goiuri, hola, zerbait ikusten badet. Nere neskatiak... Stream jarden ikusgai daukazu, nahi baduzue goiuriren pareta. Nere neskatiak ez du eskurik, ez du aurpegirik. Aurpegiak kezkatu egiten, aurpegi bat erabakitzea, iruditzen zait, sekulako ardura. Baina norbaitek oparitu nahi balin behizkit, esku batzuen marrazkiak, edo ukondoak. Baina ez du balio interneten nunbaiten, ez du balio arakatzea hori, ez? Izan bardu ere bizitzak parean jartzen duen istripu eder bat, ez? Hori da, hori da. Bularra Donostiko galeria batekoa da, Ipurdia Bilboko galeria batekoa da, eta hankak lagun batek bidali dizkit emailez jaso ditut nik espero gabe. Beraz, agertu egin behar dira nire bizitzan zatiak eta osatuko dugu emakume. Vale. Nik zalantza dauket, agertu behar dute edo sortu daitezke. Sorkuntza norbaitek nahi badizu esku batzuk egin, hori ontzat emango dugu sorkuntza. Norbaitek marrazu nahi balin baditu, eskuak adibidez, zoragarria. Hau ere etorriko da, Sara Zozaiaren disko berria, oker ezpanaiz azaroaren 8an izango dugu gurean, entrevista akustikoetan, gartxot, eta hause bengorekin, duela aste batzuk nila pixkat denboraren kontrola galdu egiten dudala, gauzak ateratzen dira, entzuten ditugu. Hostila noetan da diskaren, ez dakit zerbaiten estrenoa, ez? Bai, ez? Oker ez banago... Zerbait badu eskuartean hostila noetan, bai. Baina tira, hause horrentxe entzun gai dagoen, Sara Zozaia eta bengoren artekoa. Barruan milaka zaurekin zenbat orbain kanpotik ikusten zenbat gidezita, iruan bilata nola kudeatu, barruan duguna saiak nola saiak nola saiak nola nazkalutan ozenin agutan ozenian zein nazbane Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
champainen arteko dantzan, plazera parretan, igerian, nor jarri beharrote dizalantzan. Esne beltza taldeak dio, txispa batek sortzen duela sugarra. Baldin bada taldeak, esaten du aldiz, ez dela erraza sugarren artean erregabe bizitzea. Eta sugarretik izena du Julen Alonsok aurkeztu duen proiektu berriak. Oraindik ez du aurkeztu, baina ikusi dugu sareetan Instagramen adibidez, azala badagoela dagoeneko, izenburua badaukagula, eta pixka bat badakigula sugarren artean zer topatuko dugun. Lehenengo txispatik orain arteko bidean, bizi izan dituen esperientzia, anekdota, borroka eta abarrak kontatuko omen dizkigu Julen Alonsok sugarretik proiektuen. Sentitu askiez, pentsa eleste, buruak bihurtzak behar duegan, zer gaitik bizi beste nahietan, izan gaitezen ordera garena, dantzatu askiez. Esan bezala, baldin bada taldeak zure aitaren esana abestian aipatzen zuen ez dela erreza sugarren artean erregabe bizitzea, baina Julen Alonsok lortu du. Edo ez, hori galdetu nahi diogu gaurkoan eta horregatik dago telefonoaren beste aldean, erantzuteko ea sugar horiek erreduten eta zauriekin zer gertatu den. Egunon, Julen? Apa, egunon, kaixo. Egunon. Zer moduz? Bueno, ondo, lan eta lan, hemen txebak beti Durangoko azoka horretik danak ibiltzeka erotuta, eta 10.000 gauzekin, baina oso gustoa eta motibatuta oso. Bai. Badakigu sugarretik, liburixka, zure 14 kantuen partiturakin, abenduaren 6etik 10 Durangoko azokan, Sopa janoi duguan, jatetxe japoniarrean, eta sopa ona. Azokan topatuko dugula, hortxe egongo dela salgai, ordura arte itxaron egin beharko dugula, baina, momentuz aurreratu dituzu hainbat gauza, ez? Egongo direla, kantuen partiturak, baina baita anekdotatxoak. Nondik sortu da, hau idazteko ideia? Bai, zugarretik, zuk esan dezun bezala izena du, liburuak, eta hori jarri dio, dana kontatzen du, nire historia bat txikitatikan musika munduan zer izitu izan deten, oain arte, eta hori azten da, utxetik ez da, eta gero baitare partiturak izango dian nire kantuenak, hori ere baitare utxetik azten dela, eta pixkat alde hortatik zutan dantzan izan du nire aurreneko diskuak, eta horko kantuak berreskuratu bitugu, partituretan baitare, pixkat horrekin lotuta, dijoa bai. Partiturak badakigulako... Beti azirrelako utxetik, bai. Partiturak esan nahi nuen, jendeak eskatu izkizula, hori entzuna genuela, jendeak nahi zituela partiturak, zure kanten partiturak. Bai, azkenean nik nabaritzen lanpila bat itenula, jendeak eskatu dizkian nire kanten partiturak, eta nik iten dizkion pertsona bati partiturak, propio behantzako. Eta demorakin esan egunen baten, nahiko nuke nire liburu bat atera, bertan egotia partitura denak, kantu denenak, eta alazte izan da. Eta argiteratzen nijoa. Hor, zera, Julen, ikusten ari ginen nola horreratu duzun, solfeoz, zenbakiz, aurrez aurrekoz, zenbakiz aipatzen dugunean, eta baina zalduko diogu entzuleari, trikitixarentzako pentsatzen dutari zarela sortzen kantu horiek, baina kantu guztietan zenbakiak egongo dira, batzutan partiturak pianoarentzako izango dira adibidez, edo denak trikiarentzako paperak izango dira, nola antolatu duzu hori? Bai, aurre ikusita da, trikitixakin jotzeko kantuak izango diala, baina baita ere aldia akordoiakin, pianoakin, aldia moldatu bai, instrumentu ezberdinetara, eta kantu denetan izango dira 3 metodo bitartez ikasi halko dira, solfeo zenbakiz edo aurrez aurre, QR bitartez, eta pixkat hori publiko orokor batentzako pentsatuta. Pixka bat. Hemen badugu trikitilari bat ezkerrean, badugu akordonista bat erdian, eta badugu txalogile bat eskuinean. Goiuri, txalogile ondo?
Txalogile gustatzen zait. Bueno, eta trikitilari ni ez dakit, Bueno, trikitixa ikasitako. Bai, norbait. gainera, kuriosoa zen, hemen Julenek aipatzen zuenaren arira, nik trikitixa ikasi baino lehen solfeoa ikasi nuen, trompeta ikasteko, eta hor partiturak eta dena irakurtzen, baina gero trikitixa jo nuen 10 urtez zenbakiekin. Eta zenbakiena ikasteak egin zidan solfeoan ikasitako guzti hori lehen lerrotik aztea bezala. Nik uste dut horratzean nunbait dudala, baina jarri barko nez. Heldu barko diote Julenen liburu honi, eta ea nun nagoen gaur egun. Zuk Julen antzeko zerbait akaso biziko zenuen, ez? Zenbakiekin eta solfeoarekin ordantzan, ze gero pianoa, akordeoia, hoi denak solfeo bitartez, baina trikiaren momenturen batean pentsatzen dut zenbakiekin ikasi duzula, edo gerora ikasi duzu metodo hori beste irakusteko. Gerora, azkenen, bueno, trikitilari bakoitza daka bere metodologia ikasteko kantuak, nik nire kasun aurrez ikasi nituen, eta gero, irakasle izan izin hortatikan, ikasi behar izan nituen, zenbakiz baitaren nola funtzionatzen duen, eta konturatu naiz jende asko nola zenbakiz ikasten dituena kantuak, eta orduan horregatik 3 metodo. Norbera garena entzuten ari ginen, hortxe Dana Herriainorekin elkarlanan abestu duzun kantua, eta bideoa ikusi dugu streaming bitartez. Bueno, badago aldarrikapen indartsu bat, ez? Norbera pixkat bere tokian jartzeko, norbera erdigunean jarri eta norbere onarpenetik hasita, ez? Norbera garena izenburuak ere, bueno, ematen ditu pistak nolabait Julen, bueno, ulertzeko ari zarela kantuan sendu, ez? Bai, azkenen kantu bada, askatasun sexuala buruz hitz egiten duna, eta, bueno, diremorakin konturatu naiz, bueno, nik txikitatikan, naturalki esaten nun, ez da, neska gustuko nitula, baina motiake, probatuko nula, eta horretik nik jaso nitun, kristona jaso nitun. Eta horrek zikia, denbora, isilikan gordetzea, eramatea, eta azkenen, esatezu, ostra, baina ezkenez, destentzako bizitzen ez niretzako, esan ostra, eta nik uste, gauzak probatu inberdiala, eta investigatu zure gorputzian, bai edo ez edo zer, eta ez tala ez pasatzen, eta zoragarria ala gaina, eta orduan, pixkat, tentzillo hortatikan aztea bideoklipa, lotura hortatikan, baina azkenian askatzen da, segituan, eta da kantu, pixkat, alaitasunean bukatzen du. Ikusi dugu sekulako arrakasta izan duela sare sozialetan, ikustaldi asko dituela, eta niri zoragarria iruditu zait pertsona batek idatzi duen iruzkina, Julen Iraola Matxainek idatzi duelako mil esker Julen eta konpainia bihotzez arauetatik jaio ginen guztion partez. Oso polilla iruditzen zait mezu hori, eta pentsatzen dut horrelako abesti bat egiten duzunean, merezi duela, ez da horrelako mezu batekin ja, akabo zenbat ikustaldi, zenbat aldiz entzuten den irratian, benetan norbaitek horrelako zerbait esaten dizunen, horrek ere bihotza betetzen dizula, ez da? Esken netzako kristona, nahi hauza eskit mezu batzuk, inaizena emozionatu benetan, ze batek idazizian adibidez, oain arte hori eontzala izkutu hortan, eta nire kantak lagundu diola, eta kaletik atera bere dikoziakin, beldurri gabe. Eta eskenetzak hori, ezin ez esplikatu. Kontatzen ari zaren bitartean, nire Oio Ipurdia jartzen ari zait, pentsa. Goiurik irakurri duenen iruzkina gertatu zait, eta oraintxe kontatu duzunean, entzule batek hori kontatu dizula Julen, zederra denez, arteak eta kulturak beti dute gizartean eraginen bat, eta beti dute zerbait eskaintzeko eta norbaiten babesleku bihur daitezke, baina kantu batzuk ez, eta uste dute honek hori erakutsi duela, badute beste dimentsio bat, eta akaso oso zuzenki jendeak babesleku sentitzeko aukera, ez? Bai, hori arteak eskaintzen du, eta jokistan poza ematen du. Eta nik hemendik eskertu Dana Herriainoi baitare partartza zitan kantuan, netzako kriston plazerra izan da, beak abestia kantu hontan, ze aurre ikusitanakan estilo finko batekoa izango zara kanta, eta bea, grabatzea etorri izanen ere estudiora, justu beste aldera eran estilotikat, baino positibo bezala, kriston guztua datu nizan, eta espero enetun gauzak intzitun, eta beti eramango ez bihotzen hau, beak imizitako momentuak grabatzen eta bidana.
Zeona, momentuak aipatuta nik gogoan dut, bigarren kafearen momentu gogoangarrienetako bat ere, bizizan genuela Durangoko azokan, nahi zuzen ere duela 2 urte, zurekin Julen izandako entrevista batean, eta oso momentu goxoa bizizan genuen. Bueno, ziurrenik zuk hain goxo ez, baino berotasun puntu bat ere sentituko zenuen entrevista hartan, eta uste dut aurten Durangoko azokan, berriz ere elkar ikusteko aukera izango dugula, akaso goxotasunari oda bat egin barko diogu, eta berriro gure setera hurbilduta, bueno, saiatuko gara, momentuaren goxotasuna errepikatzen. Netzako kriston plazerra, beste behin zurekin egotia, eta gero azkenik, barkatu, nahiko nuke azkenik komentatu liburuan barnen 3 kantu berri entzun alizango dela, 3 kantu berriak, itzen gute pixkatu urte honetan bizi izan dituten 3 tema potentenak, borrokan egon izena, eta pixkat, hori, barnetik ateratako kantuak izango diala, eta liburua erosita bakarrik entzun aldi izango diala, komentatu. Ados, horiek hurbiltzen diren bitartean, guk iraganeko kantuekin agurtuko dugu Julen Alonso, mundua geldituko balitze kantu ederronekin, eta esandako Julen, aste gutxitan Durangoko azokan ikusiko dugu elkar besarkatu, eta elkar hariko gara mikrofonoen goxotasunean. Eskerrik asko, danoi denetan. Besarka da hondi bat, Julen. Agur, berdin. Egun sentiak ametsak, mendiga jurritxa zertzak, baina berriz laino beltzak. Maitez daituzten oien zazter daukazun esamentzat, milaka gaude zio bat. Mundua geldituko balitz, sekula maitzen begirada batean, une bat balitz, infinitua. Mundua geldituko balitz, gauak besarkadak lagunako. Zego, Juri. Ez pentsatzen ari nintzen, aipatu dugula, goxo hariko garela Durangoko azokan, gure esetean Julenekin eta beste artistekin, eta esan behar eskerrak goxotasuna hitzekin jarriko dugun, ze goxoa ez da landako gunea deskribatzeko erabiliko nuken hitza. Haze hotza egiten duen, haze bero egiten duen gero kalefazioa jartzen dutenean, eta derrepen bapatean kriston bero egiten du, eta deseroso zaude, eta gero ateak zabaltzen dira, eta berriro hotza. Bueno, lasai Juri, nire Berlineko bidaian alako anorak, no izan da, borregito, hoi daukan, hoitako bat erosiet, eta eramango dizu. Lehen urtean, hotz gutxi pasa genuen Durangon. Duela 2 urte kristona. Joan den urtean, egoaize eta egun epelak izan genituen, eta nahiko ondo ibili ginen. Tira. Ez, tiradun kamisetak ez. Nik hola lepo bikoitzeko jertxo egitako bat eramaten dut, eta bakarra daukat, eta uzut beste ere materosi barko du, beste laste guztia egingo dut berarekin, bai. Egun sentiak ametsak, mendiga Bueno, Durangotaz ari gara, eta esan dizuegu Durangoren inguruan ariko ginela, hasteko duela, egun batzuk, esan da bezala, nila denboraren kontrola pixka galdu dut, baina, Simon Agirreren mundu fantastikoa ikusi genuen, Durangoko azokaren kartelean, eta hortik abiatuko gara, hemen iritzi denetari daukagu, baina garbi dago hori dela, eta Durangoko azokaren, irudian olabait aldatu egin dela. Olako estetikatan nik ez dut uste inoiz ikusi dugunik, ez da gertutik ere, ez da? Bai, ni fana naiz, Simon Agirreren lanarena, kostiente ere gauza guztiak bezala, jendeari gustatuko zitzaion, egongo da autoklasikoago edo bat nahiago duen jendea edo ikuslea, baina, Durangoko azokaren partetik oso interesgarria irutzen zait, eta azken urteetako joera da, okerrez banago, ez dakit, sortzaile gazteagoei, beraien estiloa oraindik, ez dakit, guztiz gizarteratuta ez daukaten nola artista, nola izaten da, konsagratu, edo olako paperetan ez dagoen jendeari ematen diotela aukera, iruditeria berri bat sortzeko, lehen urtekoare izugarri gustatu zitzaidan, eta ni, ez dakit nola esan, alako irudi psikodeliko eta kolore anitz dunen zalea naiz, eta gustatzen zaite azokak berari aukera hori eman izana, eta ni behintzat emaitzarekin ere oso gustora nago, zen harritu egin hau, eta gehienetan hori da, ez dakit sorkuntza bati eskatzen dio dana, pixka bat, buruak egiten dizunan,
Eta orduan, Ximon Agirre fan, hemendik fan bat. Bai. Ximonek aipatu du kartelaren ideia nagusia mundu propio bat sortzea izan dela, ez? Azokako elementuak eta pertsonaia fantastikoa uztartuz eta ideia oso politia iruditu zait, iruditzen zaidalako Durangoko azokan sortzen dela mundu propio bat, eta sortzen dela ekosistema bat, eta zu juntzaitezkela estan, liburuak erosten, edo diskoak erosi eta abeslariari eskatuz sinatu idazu, baina gero ateratzen zarela eta joaten zarela inguruko taberna batera, eta taberna horretan zure oso gogokoa den idazle bat topatuko duzula zerbait hartzen, eta gero jatetxera joan eta bazkaltzen egongo dela gustatzen zaizun musikari bat, eta sortzen dela horrelako ekosistema bat Durangon oso politia dena, eta Durangoko azokak hartzen dituela egun batzuez 24 orduak, ez? Han zaudenean eta ekosistema propio hori oso berezia iruditzen zait. Bai, niri ere, amen, goiuri esan dezun guztia sentitu izan deguan askotan. Niri gustatzen zaitere ematen du askotan, eta hori ere uste, eraitsi behar dugun gauza bat dela, aldare eta idoloen proiektatze, eta nien naiz inoiz oso zalea izanan kolak eta firmak, eta ematen du batzutan badagoela alako sortzaileak baduela alako alo berezi bat, ez duenan ere ustez, baina horri buelta mandare irutzen zait badela bazuk esan dezuna komunidade sentsazio bat arnasten dela, gehien bat azokatik kanpo esango nuke, inguruan dauden taberna horietan, eta ez dakit firma eta kola eta gorespen horietatik aratago badagoela, ez dakit norabide antzekoan jardunean ari den jende multzo bat batzeko une bat, ez? Tristea da, eraberean ere ustez urtean astebete irautea, ez? Biosfera txiki horrek, lehen oinigok aipatu den bezala, ireki barko genituzke begi eta belarriak urte osoan zehar, baina, eskertzekoa da ere, ja urte asko irauten duen aste berezi horrek, inoiz baino osasuntxuago darraiela, ez? Eta ematen dira hor oso batze interesgarriak, eta ziur nago ere urrengo urteko azokarako hazi asko ere ereiten direla horrez, kolaborazio, asmo, proiektu, eta bai, bada berezia. Hazi ere egiten dela zalantzari gabe, ze aurten ahotsenean 17 talde berrik lehenengoko diska aurkeztuko dute, eta 17 asko dira, gehiago egongo dira ahotsenean, baina horietatik, 49 izango dira, horietatik 17 lehenengo diskoa plazaratuko dute. Aipatuko ditugu? Bai, bota. Bale. Orden alfabetikoan aipatuko ditut, ez inorrez aserretzeko, ez dakitzein lehenago aipatu duzu, izango dira Akaleia, Eider, Eire, Etxepe, Aira, Aize Arroxa, Itaka, Kadira, Karma, Kelepo, Lilo, Mamu, Muare, Nakar, TRB, Txopet eta Zatibi. 17 talde hauek lehenengo aldiz diskoa aterako dute eta ahotsenean defendatuko dute. Ahotsenean badakizue, doainik izaten dira kontzertutxoak, gainera streaming bidez Durangoko azokaren webgunean ere ikus daitezke, ezin baldin bazarete gerturatu, baina sekulako ez dakit ilusio egiten du, ez? Horrelako plaza batean hainbeste jende egoten da Durangon egun horietan, 17 talde hauek publiko dukiko dute, eta oso politia da. Bai, dena esan behar badugu, eta ez da notiziari merituak entzialdere, baina proiektuetan ikusiko ditugun asko, eskarmentu handiko musikariak ere badira, denetarik dago. Hasi berritatik zerbait, baina eskarmentu handiko jendetik ere bai. Eta hori ere gauza hona da, ez? Eskarmentu duen jendeak proiektu berri bat kaleratzen duen, eta hori ikusteko aukera daukazunean, ez dakit, Akaleiaren kasuan, ez? Oianaren kasuan, edo Eiderren bakarkako ibilbidea, edo ez dakit, esaterako, ez ditorriko oraintxe, Xalba Ramirez eta konpainaren Nakar proiektua. Kelepo ere bai, Alejo hortxe dabil, sinteekin. Muare proiektuan ere, talentu ikaragarriko ez, eta bida handiko bi emakume, eta bai, gauza... Bai, uste dute nik Gartxotek bota duenaren arira ez, badaudela pixkat sentimentu kontrajarriak askotan Durangorekin, ez? Egia da, merkatu badela, hor badaukagula gure jarrera kapitalistenak batzutan azpimarratzeko edo mugara eramateko joera, baina eraberean beste gauza ederra asko gertatzen direla, eta nik uste denak bizi garela ez, hor, kontra esan edo pixkat sentimendu festa horretan, askotan ez zaizu iruditzen, pelikula batekin gerta daiteke, batez ere hola pelikula minimalistekin gertatzen zait, telesaiekin, liburuekin, bukatzen denean
han bizitzen ari zinaren sentsazio hori daukazula eta bizitzen jarraitu nahiko zenukela, eta bada pixka lehenago Goiurik aipatzen zenuen hori ez, Durango amaitzen da eta nahiko zenuke ez, hiri horretan, leku horretan, mundutxo horretan bizi, eta hori... Nik Durangoko bigarren egunerako sentitzen dut Durangon jaio nintzela. Bai, bada olako... Ez dakit ze bizitzan eraman Durangora etorri aurretik, eta ez dakit ze bizitza eramango dudan Durangotik hueltan. Baina hori sentitzen dut. Eta, bueno, aipatuko ditut agian beste 32 taldeak agian ez, baina batzuk hautsenean... Bota azkarra. Oa, saiatuko naiz, usten diazue, en plan Eminem. Yo. Amorante Arima Brolio, Kaje, esan ezinez ez Felinei Bilbedi, Intza, Javi Patxoneta, Kofradia, Roque, Marotek, Boskuma, Numotor, Leiotikan, Lotura, Marlik, Miren, eta Roberto Etxeberria, Modus Operandi, Moxal, Mugri, Muzak, Nogen, Otoi, Postalko, Lezinista, Rukula, Sara, Zazaia, Silia, eta Jogrina, Borba, Xabi, San Sebastián, Zekereta, Zukan. Iua! Ze ona. Amorante eta ze? Bai, hori egonda Amoranten eta Silitian. Auki duzu hor irrista atze txiki bat, baina bestela danba, Bai, hortxe Amoranteren lana, atzo kaleratu zuen gainera bideo zoragarri bat, Gartxot? Bai, ez naiz, Goiuri galdetu nien naiz objektiboa Ibanekin. Onena, Ibaita Odei, onenak. Ni Goiurik esan duenari zerbait gehitzea aldera, egia da, bigarren egunean denak sentitzen garela biosfera horren parte, eta ez da kritika bat, ez da gutxiagore, beti hemen eraikitzaile izaten saiatzen gehalako. Nik uste norberaren baitan dagoela ere urte osoan, ez dakit, aste hortan jasotzen dugun indar hori ez, eta erregai hori bere bizitzan praktikatzea. Praktikatu daiteke modu askotan, konsumitzeko eran, talde berriei aukera ematen, gure joerak zeintzuk diren, eta batez ere, balen osan duguna, ez? Begiak eta belarriak irekitzen. Ideala litzake Durangoko azokan sentitzen diren sentimentu horiek urte guztian zabalduko balira. Nik uste askotan ere gure baitan dagoela hori egitea eta laxe jardun behar dugula. Estenak esku artean, ezin bakean utzi zezenak. Batzuek dugu bizi motza, ta zuek nunduzue lotxa. Zuen bizigarri ta zuen poza, ote da nere mina ta eriotza. Harindu zaizkit bihotza upadak, azkenik hartu arnasa. Izatu zaizkizuen begirada gozagarri altzaizuean apasa. Durangon gauza asko gertatuko dira, eta tartean hau bezalako lanen aurkezpena zuzenean ikusiko dugu. Esan da bezala Amorante eta beste bat jende. Eta bai, nik uste dut Durangon egia da, ez? Gero, batzutan gertatzen da, soilik Durangon ikusten duzun, jende hori topatzen duzula, urte guztian gero akaso ez duzu batzuekin bai, baina besteekin ez bategin, eta lagunak diren sortzaileak eta antxe topatzen dituzunak, eta hori ederra da, eta gero badauka ere, ez dakit, nire kasuan adibidez pixkat sorkuntza estutzeko gaitasuna. Ni eren egun hasi nintzen, Durangon aurkeztuko dudan lan bat sortzen, abestien sorkuntza aurre hauta zegoen, baina diskoaren grabazio, produkzio eta bar, gaur bertan bateriatzuk grabatzera noa, eta uste dut Durango gatik ezpalitz, kaso hainbeste gauza egiten gabiltzan bizitza honetan, eta hainbeste jenderekin kolaborazioak egiten, jotzen, eta beste, enukela egingo, beraz, alde horretik ondo etorri zait. Esaten da batzutan telebista programa arraro batzuetan egiten dituztenean horrelako akrobaziak eta gero agertzen da txarteltxo bat esaten duena, hau ez egin etxean. Inigok esan duena, orain uste dut abisatu behar dela, ez egin hau etxean. Ez hasi urriaren 18an Durangoko azokan aurkeztu nahi duzun disko bateko abestiak egiten. Ez hasi. Hasi lehenago, mesedez. Mesedez. Baina uste, nabardura ondegin bardela, kantuak epe bat izango da, orain egin nago ziuriro lau kantu izango ditu, akaso baten bat gehiago ere, ez dakit hau azken ordura arte zenbat luzatu daiteken, baina lau behintzat bai, eta kantuak sortuta daude, bi berriak izango dira, bata birmoldaketa bat izango da, hor dago saltxa, baina bai, kantu horien ekoizpenean ari gara, eta ez kantuak sortzen, kantuak eginda daude. Eta hori, zakit pixka do it yourself kontzeptuan sinisten dugunon artean, eta badakit Gartxot oso do it yourself dela, bere ekoizlea da, gauren ekoizlea Gartxot da, nik baditu taldekideak beraz ekoizpena elkarbanatuagoa da, ez, baina denbora gutxian egin daitezke gauza asko. Uste dut, zaiena kantua topatzea dela, baina behin kantua topatuta dagoela, ez dela prozesu zaila,
batez ere ja zure hirugarren lanera zoazenean, nire kasuan taldearen sonoridadea nahiko garbi dagoenean, ez gara esperimentazio gehiegitan sartzen, hau da gure kolorea, bueno, ez dela inbesteko aztekeria. Bai, nik uste azkenean oso pertsonala den gauza bat dela, eta ez dago gauzak egiteko modu on edo txarrik. Nik aipatu dugun pixkat sorkuntzaren merkantilizazio horrek sortzen dizkit barruan arrakala txiki batzuk, eta nire proiektu pertsonalan kontestua izango da, edo tempoak izango dira, baina nik pertsonalki ez dut sentitzen Durangoko azokarako zer azeleratzeko ez dakit nahirik, baina guztiz errespetatu eta ulertzen dut, aipatu dugun arrazoengatik, hortxe dago entzulea inoiz baino adiago, hortxe du proiektu pertsonal batek, normalean itzaletan egoten diren proiektu pertsonal horiek, ez dakit, lehen lerrora ez, baina lerrorago kolokatzeko aukera, eta oso zilegi ikusten dut, baina ni aurten, ez dakit, berandu harrapatu nagoen, edo goiz harrapatu nagoen, baina nik utziko diote kantuei bere azoka propioa sortzen, eta urren gurtean. Baina ari nire liburua Durangoko azokan izango da. Bai, Segitan kontatuko dizkizuegu gauzatxo gehiago, baina goizeko 11ak dira eta azken orduaren bilagoaz, Egoi Belategi, estudio zentraletan daukagu, Egoi, egunon? Egunon bai, goizeko 11ak naiz erratean boletin informatiboa euskaratik egin behar gogor kritikatu baitu Euskalgintzaren Kontseiluak udaletan euskarari lehentasuna ematen dion legearen dekretu batzuk bertan behera uzten dituen Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiko azken epaiak. Hizkuntza politikak botere judizialaren esku gelditzen ari dela salatu du Idurre Eskizabel Kontseiluko lehendakariak gaur gurean. Azken boladan gertatzen ari dena hizkuntza politika ez direla ari egiten herritarren borondatea ordezkatzen duten instituzioak, baizik eta botere judiziala ari dela egiten. Zergatik diogu hau, esate baterako udal legea eta honen ondorio den garapen dekretu hau oso gehiengo zabalez onartu zelako Eusko Legebiltzarrean, ezta? Hau da, adostasun sozial handi baten isla da. Eta, deno badakigu, Voxek zorionez, gure gizartean duen ordezkaritza ze einetakoa den, ez? Eta aldiz hori da gailentzen dena epaile batzuen begirada horretatik pasatzen delako, ez? Galbae horretatik pasatzen delako. Testuinguru honetan Eskizabelek dei egin die eragile sozialei norabide berean lan egitera arazo honi irtenbidea emate aldera. Eta azaroaren 4an Bilbon egingo duten manifestazioan parte hartzeko deia berretsi du Idurre Eskizabelek. Gainerakoan lan kontuak aipatzeke ordu honetan sektorean ditutako 3 greba egunetan bigarrena izango dutelako asteazken honetakoa Euskal Autonomia Erkidegoko gizarte ekimeneko itunpeko eskoletan. Astearte honetako lanuztea arrakastatsutzat jo zuten sindikatu deitzaileek, elak Estelasek Komisiones Obrasek, Labek eta UGTek astearte honetako lanuzte horren ostean bihar beste bat izango dute, esatea soiek atzoko parte hartzea 170an finkatu zutela sindikatu deitzaileek patronalak dezente gutxiago 125era mugatu baitzuen. Lan hitzarmen berria dute helburu langileek aurrekoa 2021eko abenduan iraungi baitzen. Ordutik lan baldintzak etengabe okertu direlakoan hauesek dira sindikatuen aldarrikapen nagusiak. Lan karga arintzeko neurriak, sektore feminizatu eta prekarizatuenentzako hobekuntzak, KPIa bermatuko duten soldata igoerak eta lanpostuak mantentzeko neurri eraginkorrak. Gainerakoan, beste dei bat pasen asteburura begira ez, datorren asteburura begira barkatu, bizilagunekin plataformak antolatutako turistifikazioaren aurkako urriaren, baitan urriaren 22 honetan, Donostian egingo den manifestazioari babesa adierazi diotelako hiriko zenbait eragilek. Besteak beste, esango dugu, Aldezarreko Gazte Asanbladak egin duela, Ankora San Sebastianek ere Donostiako bilgune feministak, Donostiako herritarren harrera sareak, Eguzki talde ekologistak ehun mugimenduak satorralaia, metroen aurkako mugimenduak, eta horrela 30 eragile baino gehiagora heldu arte. Goizeko 11:03 minutu ditugu, informazio praktikoarenak aipatzea falta zaigu, gutxi aipatzeko errebidetan lasaitasuna baitugu nagusi, beraz, konexioa errezarreko diogula bigarren kafeari, gu bueltan eguerdiko 12etan informazioaren ariaren bigarren edizioan, gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, goizeko 11:03 minutu, 4 minutu laizter, eta aurrera goaz hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Durangoko azokaren giroan ari gara, segituan doinuetatik haratago podcastare entzungo dugu Gartxotun Sainen eskutik, eta horrek aukera emango digu Indigorekin, Inigo Azpeitarte Zarauztarraren proiektu berriaren soinu probetan murgildu, eta ura ere laizter gure elkarrezketa akustikoetan entzungo duzu. Duela aste bi izan genuen hemen, bere aktore fazetaren inguruan, Oiana Maritorenaren eskutik kafe utxartzen, eta gaur, giro anitzetan dabilen sortzaileen patua, txaketa aldatu eta musikari txaketarekin etorreko da, Indigo. Geldirik ez egotearen sindrome ederra, ez? Kuriosia dakate, Inigo, a ber, ze eskeniko ote digun. Baita nik ere, gainera hotxe sakon horretan, eta, uste dute azken alian entzun dugu, lantxo berriaren aurrerapen horrekin, eta hotxa beste leku batzutan kokatu duela, eta bai niri gustatzen zait, Inigo Azpitarteren timbrori, ez dire Euskal Herrian hainbestea hotxe alako, ez dakite, sakontasun eta gordintasunarekin, eta bai... Zurea, tokaioa izan da, izena izango da, ez? Izenak dakar... Inigo Azpitarteren hotxori. Pixka da, Kandido Uranga kantuan jartzea bezala Inigo Azpitarteren. Bueno, a ver. Durangoko azokan gauza asko gertatuko dira, proiektu berri gehiago, badakit esaterako Marina Landaren aria proiektuare Durangon izango dela, lehen aipatu dugu Ander Zubillagarena, Nogentarreke aterako dute lan berria, aurrerapen kantu hori abendua entzun dugu, Eider ere izango da Durangoko azokan, kantu hau dagoeneko ja 2022tik argitaratutakoa da, bere bakarkako ibilbidean, Nogenen, split hori nolabait azokan izango da, eta talde mordoa, bakarlariak, azken orduan iritsiko diren lanak, espero ez dituzunak, horre guztiari erreparatzen ariko gara. Ondari zara besten goio. Bai, superoto pasatzen ari nahi zaizta gatxetek barre egiten duen. Ikusi zaitut. Nik ere izan nahi dut artista, zuek Basea. Zuek jartzen zate, mikrofono hartu eta jendearen aurrean kontzertuak eskintzen dituzue, eta nik ez, orduan nik abesteko... Hainbeste ere ez. Abesteko dudan aukera bakarra da, hemen irratian abestia jartzen dituzue, eta... Nik zure haulotuko dut, azkenean beste aldarri txiki bat egiteko, zen askoari gara sortzailearen eta han eskeniko diren, edo aurkeztuko diren lanetaz, baina gira da, ni bastante kritikoa ez da, baina beti iruditzen zaite entzulea eta ikuslea eta konsumitzailearen inguruan ez dugula inoiz hitz egiten, eta beti ardura guztiak direla sortzaile edo instituzioenak, eta interesgarria iruditzen zait, aste horretan jendeak sentitzen duen, ez dakit, euskal kultura konsumitzeko indar eta sugar hori, baina jakin hemen aipatzen ari garen biosferak funtzionatzen duela urte osoan zehar, eta Durangoko azokan 150 euro gastatu eta urte osoan zehar gure inguruan ematen diren fenomeno anitzei ezikusiarenak egiten duela norbera ere bizi dugun muturreko egoeraren arduradun, eta ez nago hemen inor seinalatzen, nire burua kaso ere seinalatu beharko nuke, baina pixkat aportazio hori egin nahi nuke. Ondo dago Durangoko azoka eta iraun dezala, akatzegan arte, eta baino nik uste bateragarria dela urte osoan kontzientzia puntu bat izaterekin, horrek ez du nahi esan dauden kontzertu guztietara joan margerala, ateratzen diren liburu guztiak erosi behar ditugula, baina ez da ere aste horretako komodina bete eta urte osoan ardura gabe jokatzea ez da zilegin ere ustez. Eta askotan entzulea bera ez da inoiz aipatzen, beti sortzaileak esan dudan bezala, eta nik egin nahi nuen ere hemen aldarrikapen txiki bat, bizirauteko esperantza bali madaukagu ez, gure entorno edo inguru anitzonek jarri behar duela ere entzuleak eta konsumitzaileak beretik, ez? Hori aipatu nahi nuen, gutxi esaten delako. Ados nago. Eta zuzenekoak eman ibili dazken hilabetetan Muzak taldea bera, hementsi izan genituen, irabaziak eta galerak epea aurkezten, eta horren ostetik Gezur Mila kantu hau ere argitaratu dute aurten, azken aste hauetan, beraz, eurak ere izango dira, Durangon izango diren talde horietakoa, eta
Eta eurak ere lasai eta gozo entzuteko modukoak. Ez da gertatu ezer, garrantzizko edo zer, oi hartzuna pilatzen mundutik. Muzaktarren doinuabekin egingo dugu aurrera eta segituan Amagoia Gurrutxagarekin doinuetatik haratago podcasta osatu du Gartxotun Sainletonak, soinu probak, indigo, elkarzi eta akustikoak, gauza asko gaur zuekin 12 bitarte oraindik gertatzeko. Naiz irratian, bigarren kafea. Ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara, badakizue astero hemen biltzen garela jendearen kantu kutxun batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako gonbidatua Amagoia Gurrutxaga da, kazetari, idazle, kulturgile eta ziurrenik beste gauza asko ere bai. Aipatu behar dut azken aldian elkarlanean aritu garela lanartearen bitartez sortu dituzten zenbait ekimen interesgarrietan. Eta hemendik besarkada bat bidaldu nahi diot ere, nire proposamenaren aurrean azaldu duen prestutasunagatik eta eman dizkidan aukera guztiengatik ere bai. Kuriosia handia daukat telefonoaren bestaldean ze abesti gomendatuko ote dizkigun, beraz, entzun dezagun. Kaixo, Amagoia Gurrutxaga naiz eta aukeratu dudan lehen kantua ezinbestean esango nuke, BAP taldearen Arabiarrak judu da. Segituan ulertuko duzue zergatik.
Apartatua, urunki maltzura, bazaldua, zizirako haute, iretarra, izaretarra, iretarra, izaretarra, iretarra, Nire bigarren kantua berriz, Joseba Tapiaren Realpolitik da. Bueno, larun bat honetan, kide naizen Lanartea elkartekoek egin behar dugun euskal artisten lehen mintegira begira, pixka bat girotzeko baliagarria izan daitekela iruditzen zait. Entzun ezazu kontzejal jauna edo anderea, entzun ezazu kontzejal jauna edo anderea, badakizu dakizunez, nazkatu gara bilizunez, ez dugu nahi gotxaldu albiste ilunez, gure plazan gauero eguzki betean, berak ezin zuen ez erregin, etzen bere eskumenekoa, baina adostegoen gurekin, doan eman zigun bostekoa. Ederra zen borroka lurrina, lepokoan zeukan ikurrina, entzun ezazu alkate jauna edo anderea, entzun ezazu alkate jauna edo anderea, presa berririk ezarren, edertoko azazken garren, ez zaigu ardura berandutu arren, baleari berea hori da legea, berak ezin zuen ez erregin, eskumenekoa, baina adostegoen gurekin, doan eman zigun bostekoa. Ederra zena berri lurrina, balkoian zeukan ikurrina. Entzun ezazu sailburu jauna edo anderea, entzun ezazu sailburu jauna edo anderea, ez dugu maite ardaila, bihar joko dugu batalla, Goliatek proba dezan Davide nabala, handiak txikitzea da gure xedea, berak ezin zuen ez erregin, etzen bere eskumenekoa, baina adostegoen gurekin, doan eman zigun bostekoa. Ederra zen ikara lurrina, paparrean zeukan ikurrina, entzun ezazu lehendake jauna edo anderea, entzun ezazu lehendake jauna edo anderea, herriak zuri emana, ez baita nola nahiko zama, hartzen dituzu lanak ditzagula bana, zuretzako botoa guri boterea, berak ezin zuen ez erregin, etzen bere eskumenekoa, baina adostegoen gurekin, doan eman zigun bostekoa. Ederra zen aserre lurrina, bihotzean zeukan ikurrina. Entzun ezazu jangoiko jauna edo anderea, entzun ezazu jangoiko jauna edo anderea, zugana gatoz itxuan, mundu triste honen izuan, zenbatean etxeak hor paradisuan, zure hartaldekoa da Euskal Aberea.
zerrekin etzen bere eskumenekoa, baina ados zegoen gurekin doan eman zigun bostekoa. Ederra zen gezurren lurrina, odeietan zeukan ikurrina. Entzun ezazudea bru jauna edo handerea, entzun ezazudea bru jauna edo handerea. Gozamenaren azkura, aspaldi zeharo galdu da, hemen behar dena da zure diktadura. Parrian erretzeko Jesusen jendea, berak ezin zuen ez erregin etzen bere eskumenekoa, baina ados zegoen gurekin doan eman zigun bostekoa. Ederra zen porroten lurrina, errantxitan zeukan ikurrina. Ederra zen porroten lurrina, errantxitan zeukan ikurrina. Hirugarren kanta Lumiren erromantikoarena aukeratzen dut. Zoragarria iruditu zitzaidan entzun nuen lehen aldian eta hurrengo entzunaldietan ez zait iritzi hori batere aldatu kontrara.
Eta laugarren eta azken kanta, Olai Aintziarteren Martzianoak. Bueno, boixe, pixka bat Marten bizigea, ez da? Bueno, uxu hondi bat. Ez dakit Marten bizigaren, baina bizigaren toki honetan behintzat, ez daitezela kantu honak falta. Eskerrik asko Amagoia zure gomendiengatik eta zuri entzule, hurrengo astean entzungo dugu elkar. Bagoaz, Olai Aintziarteren Martzianoak abesterekin. Aio! Kid Can and Bigarren Kafea. Udako eguzkia bezala, kantuak ere hor daude gu argitu zai. Ez dakigu non, eta ez dakigu noiztik. Ez dakigu zergatik diren horren beharrezkoak. Izan garenaren irudi direlakoak aso. Azken aldi baten irudi, azken dantza baten irudi. And I'll go home in the night, shouting your name. Antxiaz espero ditu askotan
Udaberriari ere eskatzen dizkiogu udako direnak. Osto batzuk ere erortzen dira neguan, eta bero egin dezake gure baitan kanpoan hotzenean. Eta alderantziz ere bai. Batek daki, baina ibili denaren eskarmentuarekin dugu gaur gurean Inigo Azpitarte Indigo izenpean. Eta gainera okerrez banago duela urte batzuk sortu zuen estalpe musikatu honen pauso berrien inguruan aritzeko. Would you come again? Yes, for this last dance. Would you come again? Entzuten ari garen Summer Sun abestia kaleratu berri du, bideo eta guzti gainera. Eta nik tankera hartzen diot badatorrela zerbait, gainera ilusio eraberritu baten indarrez. Horregatik, Inigoren motivazio sormen eta bidearen inguruan arituko gara gaur bigarren kafean. Egun hon, Inigo. Eta eskerrik asko gurera etortzeko gonbita onartzeagatik. Ojo, berriz, ez da, Inigo? Bi aste dira gurtu benuela, eta hemen da vuelta. Bai, azkar pasatzea denbora, baina, bai. Bixi. Baina, bueno, gaurko elkarrizketa prestatzen ari nintzela, Inigo, topatu zaitut duela 9 urte, sarera igotako bideo batean, Summer Sunen lagina zena edo ez dakit zena kantatuz, eta ez da kaleratu berri duzunaren iguala, entzun dut, baina nabari da udaberria jada ari zitzaiola udarari kontuak eskatzen, eta lehen galdera da, ze guraldi egin du zure ganez, azken urte honetan, eta zerk eman dio bultzada azkenean eguzkiari irten dadin, ez da? Bueno, nik uste ondo esplikatu ezun bezala, justu hori izan dela, aurten, esperientzi ez oso, esperientzi batzuk eta geho, Kanarita jutiara bakin nun hola reseteo bat itea, eta udako eguzki hori bizi izan nun neguan, eta nola bait nerekin ekarri nun handik, eta esan nun, ino, zeatik ez ditu kantak hartuko batzuk zarrak, beste batzuk berriak, baina, eraldatu eta behingoz kaleratzeko bildurrik ez izan. Urte batzuk gainera, pasa dira, eta igual erantzun dezu orain prestatuta neukan galdera, baina musikaletik ari naiz, gero emozionaletik eta mundua, gure emozion mundua ondia da, baina pixkat musikaren alorrean, ibilizara itzalean lantzen, edo orain aipatu duzu bezala behar zenuen reset bat ez itzalean, zer bati uko egin zentzunean diot, gero ilusio eraberrituarekin hartzeko. Arna sartu behar zenuen... Era bat inio nuko, denbora asko ninduan, gitarra bea ikutu gabe. Ez dakit, erlazio txarra izan genuen momentu batez, eta erabaki genuen distantzio bat hartzia. Eta, geho bapaten bilok nahi genuen. Hori pasatzen da ere hemen, eta gaur hemen goiuri tenisan nago Inigo eta Inigorekin, Nausio, Asensio, zer dituko ez? Asensio, hori pasatzen da, eta ni identifikatuta sentitzen naiz, batzutan instrumentoari diogun afinidade hori ere, indartzen joaten den bezala galtzen da, eta zuk adibidez komunikatzeko instrumentazioak eskaintzen dituen bideoietan, gitarra izan dezu beti aserretu zinete, baino aspaldiko lagun honena gitarra da musikaren arloan. Gitarra da ere, nola jo dezakedan instrumentu bakarra. Guk beste asko bezala, ez? Asensio, jotzitu mundanak, ez? Nola ala ere. Biziraute modura. Baina, alare esan nuke, Inigo Azpitarteren Indigoren instrumentu nagusia hotsa dela. Eta hori bere abestiat entzun da, segituan kontura daiteke entzule ez. Denok abesten dugu, batzuk dutxatik holtzetarainoko bidean ez, tarti zabala dago. Baina Indigo entzuterakoan nabari da ez, ezaugarri nagusietako bat gartxot badagoela, Euskal Herrian gutxi entzuten den ahots matiz eta timbre batean, ez? Justo heldu bar nion horri geroago, baina hemen edatzitan ekan asko nabari izan dut nik, ez dakit gauzen, ez dakit nola esan baino, gordintasuna zero ari denaren urradura hori, ez? Eta ahotsak asko esaten duela irutzen zait, hemen askotan aipatzen dugu, ni ere ahots zentrista naiz, ahots zalea, eta benetan badaude alako testurak gurean ez direlain ohikoak ez, eta horren arira ere ahotsa edo kantatzeko moduari
erreparatu diozu noizbait konstienteki, ala atera zaizu, badu ere zerikusia hitz egin nahi duzun gaiarekin, edo abordatu nahi duzun pixkate pertzepzioarekin, edo natural etorria, nola, ahotsaren prozesua nola bizi izan duzu? Bueno, nik uste dut norbeak ez bere ahotsa ez dakit nola esan, deskubritzen jutia prozesua dela. Bukatzeztena gaina. Bai, hori da, bai, ziurrenik bukatzeztena. Garai baten abesten un Tom Waitsek resaka izan balu bezala. Sekulako... Hori zeto notan da. Konfirma dezaket. Bai, I'm waiting for, hor da. Eta, bueno, denborakin saiatu naiz pixkat hori, nire egira pixkak jo hurbiltzen, eta, eta baina erabaki hau hartu etela, eta, esfortzu bat egon dela ere, nahi nun alik eta nire hautxea alik eta gehien hurbildu bai. Oraintxe etorri zait, ez dakit gogoan daukazuen, baina hemen ere Einautelo horri eta aritu zenean kantuan, egin genuen horrelako hausnarketa txiki bat, urten poderioz ere ahotsaren transformazio hori, berak aipatzen zuen epikatik nola jetxi zuen, ez dakit nola deitzen zion berak, baina, ona ez, hemen ikusten dezu, zuzenean ikusten ari, epikatik jetxi zuela pixka bat berago, eta interesgarria ditu zaitzuk nola, beran zinen ez, zulorago, eta orain ekarri duzu pixkat lurrazalera, ez da? Bai, gero ere iruditzen zitzaidan, hortze duela, modu batzuk eta nahiko agresiboak zianak, eta enitun sentitzen kantak hartzen nahi dian formakin, eta prozesu bat azkenean. Eta hemen ere apuntatuta dakat, prozesu horretan, nik badakizu hemen elkarrizketa prestatzeko nahiko Sherlock Holmes lanak egiten ditu dela. Ikusi dut ere hor, urteetan, bakarka, gitarrarekin ari naiz, bakarka, duo askore egindakoa zarela, formatu txikian, gaur entrenetu naiz. Asensiorekin ere jotakoa zara, orduan? Gauza xelebra izan zan, Bilboko metro geltokian jo genuen. Baina kontzertu antolatu bazan, ez ginen metroan modu arlotean jotzen ari. Hori ere egingo dugu akasoiniz, baina eta oker ezpaneiz Iker Lauro bantzegoen, eta Sara Zurza izango zen. Bai, nik uste dut, bai. Lau boketan, akordoia jo nuen. Bai, nire gogoratzen nahi sorta ez bai. Baina naiz gogoratzen ez kantaz. Ez da nire, baina bai. Eta Iker Lauro bak ere jo zuen, bere bakarkako ibilbida berria zuen, zeru tolesgarriarekin hariko zen orduan, eta bai. Esan nahi nuena da, aldaera ezberdin horietan, aukazu, ez dakite, gustorago sentitzen zera, alako belartxarrez inguratuta, gaur hemen etorri zanen bezala, bikote moduan, agurra ere mandei handiari. Apa mandei. Eta taldean ere arituko zinen, baduzu eroso bazaude forma konkretu batean, edo musikaren baitan ere ikusten dizkiozu aldaeraen anistasunari alderdi positiboak, eta nuntzaude gustoren? Bueno, adibidez, gaur bezalako gauza bat itia gustatzen zait, baina zerbait, ez dakit, anekdotiko hau bezala. Nire idea da, formato bat izatia eta musikak ere bere pixua izatia. Osea, ez izatia hotxa bakarrik, eta gero ni gitarrakin oso trebia naiz, akompainamento bezala egin dezaket, baina, hori, hoixen, mondaiekin lanen iten hasi naizenetik, beste gauza batzuk sortzei dira. Hor argitzen eukan adibidez, esan dezakegu indigoren ez dakite, eguzkiaren birjaiotze honetan behartzen nuela, edo naizen nuela izan ondoan ere kuadrio, belartxarra edo, ez dakit nola ditu, baina zentzu honean hori ere eguzki ateraraziko zuen kuadrilla bat. Eta nola topatu duzu, eta nola... Topatuet Oriol Floresen bitartez, beha dala abestitan bateriak inditunak, beha jarri ninduen mondeiekin kontaktuan, eta, mondeien estudioan grabatu dugu, mendabian, The Blue Studio zen, eta, egila esan nik uste gure prozesu kreatiboa oso polita izan dela, asko konektatu deula hor, eta gero sekulako produktoria dela. Eta, aurkitu jau beste buelta hori... Ja, kuriosidade eta enbidiatik ere bai. Nola da estudiora june eta eramango zenuen alako, ez dakit, etxean egindako oinarri bat, edo zu oinarri landuak ematearen aldekoa zera, edo
bideari irekita ustearen aldekoa, nola izan da? Osa, nik nitun abestiak, esate dizut, abesti batzuk urtiak dituzte, orduan, nitun abestiak behaien formakin, baina, bueno, gehore bai irekiera bat, ikasteko asmoakin, ez? Azkenian beste artista batekin elkarlanen astezeanen, irutze zait politena hori dela, ez? Bilan artian sortzean lenguaia hori deskubritzia eta horrek noa eramate zaitun. Eta, bueno, egia esan mondeiekin lanen hasi nintzanen, uste bai bea nire musikakiko ze espaziotan sartu zan, eta ni ere, ni arronao nire buruai utzi izanaz, ez pixkate askatzen abestiak eukiz esaten ere behaien ibilbide. Lenguan era aipatzen genuen okerrez banago Ramadaninekokin autoexigentziari ere ematea alako arnas bat bezala, ez? Bai, beharrezkoa oso. Inigo, bai, ez da? Nola ulertzen gehan, Bai, ez da? Lehenengo abestia entzun barko dugu, ez? Zein izango da joko duzuen lehena, Inigo? Lehena joko deuna Summer Sun izango da, batean singela. Summer Sun dagoeneko entzun dugun horren bertsio akustikoa, Mandei gitarran dutela joko dute segituen. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Indigo eta euren Summer Sun hortxe nahi duzenean. As times weren't easy for none of us. In the news I only heard some crimes of rust. No one's ways to hold, just some cigarettes and alcohol, and the night shouting your name. Why should I hear you after all this time? Why should I give my hand to you when you left me behind? Would you come again just for this last dance? Would you come again just for this last dance? And I'm waiting for some summer sun in the spring, 'cause I'm tired of so many salty rains. And I'm waiting for some summer sun in the spring, 'cause I'm tired of so many salty rains. Would you come again just for this last dance? Would you come again just for this last dance tonight? Hortxe lehenengoa, egia esan bere gordintasun honetan ere, hartzen du kantuek indarranik, lehen aipatu zu ez, kantuaren bertsio zaharrago bat, eta eraldatuta dago, eta baina badauka esentzia, torinioia. Ezagutu izan dut, eta uste dut, gertatzen zaiora kantuei gertatzen zaien zerbait, ez? Berdin dio nola moldatzen duzun, kantua baldin badago, kantuak funtzionatu egiten du. Eta berdin dio gitarra batekin, metroan 4 instrumenturekin, diskoan produkzio gehiagorekin,
kantuak funtzionatzen diola. Bai, hor burua ustea izaten da, denarekin funtzionatzen duen zerbaiti, azkeneko forma nola emanez, eta suposatzen dut hori ere biziko zutela. Aizu gaur, Inigo, pixkanabil, ez dakit spoileatu daiteken ez, gauzatzu kontatu ezkiguzu, baina... Zerbait grabatu duzue, hori garbi geratu zaigu. Entzulei esaiezu, Summersan atera da, gaur ere hemen gozatu dugu, bideoare egin diozu hor, zarautzeko ondartzan, ikusi dut YouTubeen, datozen hilabetetan, asmoa orokorrean zer da, disko aldetik diot, abesti aldetik, esan daitekena, ez du, ezer... Bueno, asmoa da... Albiztiak laiztean goiala. Vale. Prozesuan daude, kanta batzuk grabatu ditugu, bai, oaingoz 4 kanta ditugu grabatuta, baina, bueno, oaingoz itxura ematen nahi kaleratzia nola izangoan horri. Oraindik ere, esan daiteke zirriborroa dela proiektu honek lehen disko edo ze hori nolautikoen. Eta... Bueno, egiten ari zareten lau esan dezu, nik badakit, baina kontatu iguzu ere albalima da, nun ibili zareten grabatzen, entzuleak jakin dezan. Bai, bueno, hau grabatu deu, Mendabian, The Blue Studios. Leno aipatu dezun Mandeien etxola, hori da. Sekulako etxola, Ez que investigazioa egin dut, zuze uste zu, hemen sartu naiz Instagramen, eta ikusi detorre ze katxarro zituen, eta... Bai, eta bueno, lehen esan desunare bai pixkatez, gordintasun hori bilatzen grabaketatan, bueno, uste soinu aldetik nebintzat oso pozik nao, baita ere, lehen esan desun bezala, kantak dituzten aldaerak eta hori dana, igual, arroen sentiarazte ditena da, forma bat ematen asmatu izana, lehenengoz, asko kostatu izan zait beti esatia, nahikoa da, ez, nahikoa da, ez hau falta zailo. Inkonformista alu batzugea batzutan. Eta hor, pixkat galdera volteatze aldera, galdetu nahi nizun, estudiora joatean, zer etzenuen nahi? Hau da, askotan esaten da zer nahi dudan, ez? Zer iturrien gandik edo ditugun eraginen gandik, izan daiteke talde bat, bizitan, baina ez dakit ulertzen ere, baina irutzen zai gauza asko interesgarriak azaleratzen dira, zer etzenuen nahi edo zer estezu nahi topatu, ez pertsonengan, baizik eta prozesuan, zer ekidin nahiko zenuke? Enun nahi, alde batetik, kantak nigandik asko urruntzia, zazkenian hori beste pertsona batekin eta beste lenguaia batekin, haizea, hori zan bildura hundilena nekana, baina, bueno, ez dakit, ordu erdi irauntzun, ze gero gauza oso interesgarri jain genuen, eta edo hori gomendatuko nilokena, lehenago ingenun prozesu kreatibo bat, astebeteko prozesu kreatibo bat, nun hartu genitun kantak, eta bueno, bilan artian, junginan kanta horiei forma ematen, eta eroso nun geunden sentitzen. Orduan grabakeretara sartu ginen ja lanak oso aurratuta genuzkan. Grabaketan noski askoz gauza gehiago batea dira. Musikan indarrasko ari zara jartzen, oraintxe Inigo aipatu duzu garai batean gitarrarekin, desamodio harreman bat edo izan zenuela eta berriz ere dizkietu zaretela. Duela bi astemen izan zintugun zure aktore lanei, erreparatuz. Ez dakit non sentitzen duzun bakoitza, bata den ogibidego eta bestea askeago bizi den zerbait. Ez dago zure gidoia gartxot, beraz, galdera nahi gabe lapurtu dizut, beraz. Bai. Ladroni. Ez didazu gidoia pasa, edo ez dakit pasa didazu, baina ez dut ikusi, benetan. Google Docs separatu bat, trenian. Enaiz, objetivamente edo konsientemente dintzat lapurtzen ari. Nun kokatzen duzu bakoitza, edo batek badote du gehiago ogibidetik besteak pasiotik, biak pareko? Hombre, ezberdintasuna hundilena momentu hauetan da nik antzerkilean edo iteituten lanetan, orokorrian beste norbaiten obra bati ahotsatorpegia nahiten hori da. Eta, indigo dala nire proiektu personala, orduan ez dakit ogibide eta ez ogibide, oantxe bilak ogibide izate birian aidea edo nahian bintzat. Eta, hori geho denborak esango. Hasi berri ez gai, hasi bakarrikin ga, hasi gai. Biluztuago bai ikusten zara, Indigorekin. Bai, askoz biluztuago bai. Baina emango dizu ere, zen hemendik gonbidatu asko pasa dira, gazteak ere, gazteak gu ere, bai, hemengo dana. Baina ulertzen da, lehen aldiz proiektu bat abiatuen jende asko pasa hemen, zirrara berri eta ikuspuntu berri aukiko du, ez? Proiektu pertsona honek, baina zuri ere holtzak emango zizun, askotan
gauza hon bat bezala diote, esperientzia horrek ere emango zizun konfiantza bat, ez edad. Horrek ere emango zizun, ez? Bultzada moduko bat. Bueno, ni holtza beti, txikitatik maite izan dut, holtza, atentzioa deitzia, ez baina, bai noski nik uste esperientzia horrek ere emate izula, eta gero batez ere, sentitze horrek, hori de, gobeto inda, eta fuera. Gero ere, musikaren bidea aipatzea, ja pixkat igual ur sakonetan sartuko naiz, baina nola ikusten duzuzuk adibidez ere ogi bidea aipatu duzu, baina asko gabiltza hemen, ez dakit nola esan. Apurretan, ez? Pixkat ingurura begira nola ikusten duzu gudu zelaia, gobia. Ikusten dituzu, ez dakite, kompetitibidadea, ikusten dituzu duela markada batekin konparatuta adibidez irudia beraren azkartasuna, abiadura, nola ikusten duzu musikaren mundua etzai gustatzen, baina buru zelaia nahiago. Eta ez nabil negatibotik, hau da, nola eragiten dizu? Egitea esatia nahi zu pixkat abstraitzen zaitzen nahi sortaz. Azkenen, kanpoko zati hori, ez dakan nire kontrolakin zerikusik orduan saiatzen nahi zera bat abstraitzen, eta ez juzgatzen ere. Ez zai gustatzen. Ez erregin ezin deten lekutan, hori, energia gaztatzea. Ez da erresa izaten, baina hori da iparra, nire ustez ere bai, ala sentitzen denik. Zuzenekoak oso buru handozkazu inigo? Iritsiko diren zuzeneko kontzertoiek oso buru handozkazu edo orainik pixkate gehiegi pentsatu edotu gabe? Bai, oraindik ez sentitzen puntu horta iritsi ganik, zuzeneko bat izan nuen orain dela 2 aste. Zean zinemaldiko klausura, hiru zinemaldiko klausura galan, eta egia esan horrekin esan nun, zuzenekotan pentsatu behar dugu, baina oraindik ez dugu denbora izan. Uriol Flores aipatu duzu baterian, hau ere, aspalditik dator eta aspalditik dabil, ez? Euskal Herrian batez ere Donosti inguruan hainbat talderekin lanean, eta ekoizle lanetan ere aritu da. Mandei aipatu duzu, baina zuzeneko hortarako azteko basu jole bat beharko duzu, pentsatzen dut, hori da laukote osatuko emanerezkoa. Eta gero, zure ibilbidean osoikoa izan da, ondoan ahots femenino bat kantuan izatea. Hor bide horretan ez da egit burura atozkite, Sara Zurza, Maria Molategi, Eleno aritu gara, mikrotik kanpo Leire izeneko aspaldiko beste abeslari batekin. Fari Basijan. Fari Basijanekin ere. Leire Leturiarekin. Galdera horti dator, gertatuko da hori ere? Printzipioz ez, agian, zerbait puntualerako bai, baina printzipioz baita ere, erabaki dut nik nahi ditutela bestu. Azkenian horiek izan dira, ez dakit nola esan, nola baita esan da, eta behaiei errespetu guztiak noski, makuluak, zure bildurrak edo pixkat ziurtasun faltak eta bildurrak iskutatzeko hori da. Eta hor dia konturatu beha, bai prozesu kreatiboan eta bai grabaketan, bai igual ez dela oso beharrezkoa.
ziona. Ez dakit Gartxot, azken galderaren bat egin nahi ote diozun ini hori, edo bigarren kantuarekin agurtuko dugu. Egia esan, galdera baino, nik ere irekiko duen ere eta gustatzen zait, behon dizula inigo. Ez dakit, benetan ederra irutzen zait, batzutan beste norbaitek bizi izan duen prozesua ezagutu, eta horren bukaran ere motivazioa nola jaiotzen den ikustea. Hontan diot, sorkuntzan orokorrean, eta bizirauten gabiltzanon prozesu emozionalak ez direlako erresak, eta egia esan ez daukat galderarik, erantzuma daukat gaur motivazio handiarekin aterako naiz ni ere hemen Inigoren prozesua ikusita, eta ez daite zer geratzen, sorte honena opa, eta diskonekea ze forma hartzen duen, hartuko du, berari entzuna behar duen forma, patxadaz eta autoesegintziatik kanpo, eta ni bigarren abestia entzuteko irrikitan nago zen, uste dute zerbait, entzunezten zerbaiten usaia hartzen da hemen kafearen artean. Entzule, guk soinu froga usaindu dugu, eta zuek ez, beraz, zaudete hor. Mandei, eskerrik asko, eta laizter arte, eta Inigo zuri ere, laizter arte. Gaur bigarren kafe hartu dugu, baina izango dira kafe gehiago. Mil esker. Eta entzuleok Mandei eta Inigo Azpitarte prestatzen diren bitartean, guk ere agurtuko zaituztegu, bihar gehiago hemen goizeko 10:05 izango gara, Gartxotun Sain Letona datorren asteazkenera arte, okerrez banaiz Xabi Zeberiorekin arituko gara datorren asteazkenean. Hori da. Eta Goiuri Zeizarandia, zu bihar arte. Bihar arte. Entzuleak bezala 10:05 hemen prest dauzkagu, Mandei eta Inigo, Indigo proiektuko bi kideak gaur gurean elkarrizketa akustikoan, eta nahi duzuenean, aurrera. Let's go to power, begging on my knees. And I want you to slow down her, baby, please. She's got life for free song, begging, baby, please. She's got all of my horizons here. Ooh, no, baby. She not goes by, she's just a little wiser, just a little stronger than us, I say. Ooh, no, baby. She not doesn't know why I'm falling on her. Why begin began the show? And if you wanna fly all over the sky, if you wanna share a spaceboat, baby, and if you wanna leave something for real, if you wanna share a spaceboat, baby. If you wanna share a spaceboat, baby. Would you like to share a spaceboat, baby? Shinners go to power, begging on my knees. And I want you to slow down her, baby, please. She's got life for reason, begging, baby, please. She's got all of my horizons and ooh, no, baby. She not goes by, she's just a little wiser, just a little stronger than us, I say. Ooh, no, baby. She not doesn't know why I'm falling on her, why began the show. And if you wanna fly all over the sky, if you wanna share a spaceboat, baby, and if you wanna feel something for real, if you wanna share a spaceboat, baby. If you wanna share a spaceboat, baby. I say, if you wanna share a spaceboat, baby. Keep calm and bigarren kafea.